Bermeoko udalak Bermibuseko geltokiak egokitzea erabaki du. Horrela, San Juan portalean gelditu beharrean, ambulatorio parean geldituko da. Bertara doazen herritarren irisgarritasuna eta mugikortasuna hobeto bermatzeko. Izan ere, geltoki horretan gelditzen diren erabiltzaile asko ambulatoriora joaten dira eta euretariko batzuen mugikortasuna murriztua da. Bermeoko udalak erabaki hau hartu du herritarren eskaerak eta beharrizana kontuan hartuta. Benito Ibarrolasak Bermeoko alkateordeak eta zerbitzuetako zinegotziak adierazi duenez. Ildo horretan, helburua kalitatezko zerbitzua eskaintzea dela azpimarratu du. Bestalde, ingurumena zaintza aldera eta trafikoa saihesteko, Aretzatzu hondartzara joateko, autoa erabili beharrean autobusa erabiltzeko eskatu die herritarrei. Horrela, gutxiago kutsatzen da eta guztien artean ingurua zaintzen da. Era berean, Aretzatzura joateko Bermibusa erabiltzea oso erosoa da. Izan ere, hondartzatik oso gertu du geltokia, eta garraio publikoa erabiliz, ez da aparkalekurik behar. Bermibusek astelehenetik ostiralera, goizez, 8:00 gutxitatik, ordubiak eta laurdenera, eta arratsaldez, 5:00 gutxitatik, 7:00 eta larunbatetan goizez, 9:00 gutxitatik, ordubatek eta laurdenera, eskaintzen du zerbitzua ordu erdiro. Lameratik laurdenetan eta laurden gutxiagotan irteten da, eta igandeetan ez dago Bermibus zerbitzurik. Gainera, Bermibusek txartel sistemaren bidez funtzionatzen du. Txartelak ordainketa prozesua errazten du, eta gainera, hainbat abantaila eskaintzen ditu. Izan ere, txartelarekin bidaia arruntaren tarifa 70 zentimokoa da. Ordea, txartela ez dutenek, ohiko biletea €1 ordaintzen dute. Jubilatu langabetu 165 edo gehiagoko minusbalia dutenek eta familia ugariek hobariak dituzte, eta bidaia 50 zentimo da. Mota guztietako txartelek €2 prezioa dute eta txartelak autobusean bertan eskuratu daitezke. Jubilatu langabetu 165 edo gehiagoko minusbalia dutenek eta familia ugariek beraz bulegoan eskuratu aldute, dagozkien dokumentazioa aurkeztu ondoren. 4 urtera arteko umeek ez dute tasarik ordaindu behar. Ibarrolasak erabiltzaile guztiei txartela egiteko gomendatu die. Izan ere, bidaiak merkeagoak dira eta gainera erosoagoa da bidaiarientzat zein gidariarentzat.